Bueno, aprestaldea duela 6 bat urte sortu zen udaletxeak zuen Euskararen plan estrategikoaren barruan horrelako talde bat sortu nahi zuelako, eta hor da 10 bat pertsona zeinan lanean. Eta, bueno, gure kezka bat izan da Euskararen erabilera murritza doni banen. Euskararen inguruan nola eragin pentsatzen jarri ginean, eta, bueno, Hondarribin horrelako parte hartze prozesu bat egintzela enteratu ginen eta topagunerekin harremanetan jarri ginen. Eta haiek esantzen dute, ba, horrela gubezelako talde eragiteko baziela parte hartze prozesuen prozesu batzu behar martxan jarri izan zituztela. Eta, bueno, beraien bitartez, horrelako parte hartze prozesu bat martxan jarri dugu euskaltzanak aktibatzeko eta euskararen inguruan, nolabait, eragiteko. Piskat, euskara turmuiaka San Juanen egin duguna izan da, bale, nengo guntetan egin un herriaren azterketa bat, ez da? Piskat, San Juanen zein behar ikusten genituen eta identifikatu, ez? Talon eragin dezakegun. Bigarren saioan egin genuen azterketa horretatik, atera genitun zeintzuk izan zitezkeen eragin guneak, eta ba, adibidez eragin genezakela gazteen gan, beraiek euskara erabiltzeko zerbait egin genezakeen, familien transmisioa ere, eta azken egun honetan egiten ari gerena da pixka bat ja eragin gune horiek hartu, eta zehaztu ez, zer egin dezakegu. Topagunea oso ongi hor da, ongi pasadeu, batez ere, hori importantzia izaten da, alako gauzetan. Eta bat ez ere, hizkuntzarekiko jarrera positibo bat eta alaia denak, elkerriko guztiak, bueno, etorri direnak, elkarlanean eta gauza berdin bat lortu nahian. Politxa, oso politxa izan da, herriko jende asko, enun ezautzen ez dare, eta hemen ezagutu ditu, eta badakigu gure artean ja kodigo bat sortu da euskaraz hitz egin nahi degula gure artean. Orokorrean uste dut proiektu politia izan dela, pentsatzen dut prestaldeak eta euskaldunon topaguneak lan politia egin dela, eta nik bizi izan dutena bintzat izan da oso esperientzia politia, eta pentsatzen dut herritaren artean ere nolabaiteko elkartasuna sustatu duela, ez da, nolabaiteko energia eta helburu berarekin, ba hori, nola jende asko elkartu beran, eta pixkat ere ba, emozionatzen zaitu barrutik, ez da, nola horren proiektu txikitik hainbeste gauza egin daiteke eta jendea eta herria nola inplikatu daiteke.